Aparatu dio aita honek bere alabatxoari kaskoa, baina bere on beharrez ari da. Erabiltzen badugu helduak eta umeek kaskuak, batez ere umeak hartzen dituzte ohitura. Desgaitasun handien kasuan, 140% proportzioan, kolpe baten ondorioz burmuinean izaten den lesioa dago. Eta buruko kolpea da aurren kasuan, hauen heriotzaren lehen eragilea. Gainera kolpea jazo eta hainbat kasutan gerora jabetzen dira medikuak burmuineko ondorioekin. Burmuinaz kontrolatzen du funtzio guztiak, gorputzeko funtzio guztiak. Orduan, ki alduzu arazoak ikusmenan. Enrikek 10 urte ditu eta kaskoa du buruan, inork derrigortu gabe, behin min hartu zuelako bizikletatik erori zenean. Si me caí, me di un golpe en la cabeza, entonces. Burmuineko gaitzen elkartetik diote ezin direla ekidin buruari eragiten dioten istripu guztiak, baina ondorioak murriztu daitezkela kaskoa erabiliz baita helduon kasuan ere.